Erosketa egiten dugunean, ordaintzerakoan, askotan erabaki behar dugu nola ordaindu. Erosketa eta diru kopurua zenbaden, modu batez edo bestez egingo dugu ordainketa. Denok dakigun bezala, modu batzuk daude. Dirua poltsikoan edo karteran badaramazu, eskura ordaindu alduzu. Bide tradizionala da. Hau da, beti eginda horrela. Jende askori esku dirutan ordaintzea gustatzen zaio. Bilete bat edo beste jarri, txanpon batzuk ere bai, eta listo, ordainduta dago. Eta dirurik ez badaukagu? Ba orduan, bagoaz diruzain batera, eta diru pizka bat atera hormari. Gero, dendara itxuli, dirua mahaian jarri, eta listo. Badago, kasu horietan, ordaintzeko beste modu bat. Kreditu txartelaren bidez. Plastikozko dirua esaten diote batzuek. Erosoa da, bai, oso erosoa, baina dendak ez du berdin kobratuko. Bankuak zatitxo bat jango duelako. Badakizue, bankuak beti irabazle. Gaur egun, interneten bidez ere erosi aldugu. Ia nahi dugun edo zer. Ordenagailu edo mugikorraren bidez, internet konexioa badaukagu, erreza da erosi eta ordaintzea. Da egiten da. Kreditu txartela behar dugu, eta kitxo. Erosoa eta arina da, bai, baina jende askok produktua ikusi eta ikutu nahiago du. Eta noski, bankuak ere bere zatitxoa hartuko du erosketaren apurtxo bat. Azkenik, epeka ere ordaindu aldugu. Hau da, gure erosketaren prezioa zati txikietan moztu eta poliki ordaintzen dugu. Hilabetero pizka bat, zatitxo bat. Horrek ere komisio txikia du, eta bankuak mokadutxo bat harrapatzen du. Berdin da nola ordaindu. Kontua da beti ordaindu behar dugula. Eta bankuak beti irabazten du zerbait. Bankuak beti txapeldun.